Vale, pues hemen egin dugun bakarra, hemen ez dugu ezer trukoekin, eta hemen jolastuko bakarrikan ordenakin. Pasaran nahi izan da bujarret jogunin, lau erredik elkarrekin, lau errekoa, bakoitza gela batia, geho lau zaldi, nakago errege zaldi. Hartzin xota, errege zaldi, eta xota. Nakago lo zazpila, errege zaldi, xota, eta zazpi. Orduan, denetan orden iguala da. Eta ze pastea ez dugula nastea, guk hartzen jogunin lauak elkarrekin, eta lauan gaini jartzen ordena mantentzegu. Eta hauekin berdin, eta hauekin berdin. Orduan, demoso da kabu jarri da, zazpi, xota, zaldi, errege. Ze pastea, gero, hola iten dugu momentuan, ekigula kartak nazten, iten egan dut esan mozten. Hemen sensazioen berda da, hola, berdin du zenbat karta hartzen dien, eta honekin alda jolastu, guri umeak, hain pasabi, hain lau, hain zortzi, ez dute, hori nola, eta hemen ez nahaztu bat azten tartien zegiten zuten orden aldatuko. Horren bakarra, hola, moztu. Eta hola, orden aldatingo da, bino patroia mantentzen da. Zaldi errege, zazpi xota, zaldi errege, zazpi xota, eta hola, orduan igual da, basko. Igual, uza bat alezitzen zuen, aldatuko dela, bino patroia da. Eta horren ja, gero, hola banatzin, buruz gorazten ikusten zu, zazpi, xota, zaldi errege, eta hola, ja, erbikatzen dugu. Orduan, hemen, pentsalari handi bat esan zuen bezala, nengo trukoa, ez dira trukoa. Bale, bau da, oi hartzen goxan iztenganetako historia bat. Horten ez dian, baina lehen urtean ontzien eta garra eguntzin. Eta hemen babira, zalduzin, lau hauek, lau erregiak, eta bezien lau ordiziar. Eta torri parandara eta gara. Parandain eta gero, kotxe hartzeko moduan etuzten ordiziara juteko. Eta esan zuten, bueno, hemen onduan makago hotel bat, hotel Elizalde, eta lapaio eta gora juntzin, loiteko aukerei bat zuten galdetzea. Eta honei galdetu, eta bai, justo lau gela txu libreta. Ze ondo, venga, bakoitza gela batea. Tortxe juntzin denak, bakoitza gela batea. Pixka beran duo, azaluzien gure lau zaldiak, eta bezien getarikoak. Eta berdin. Parandain eta gero, kotxe hartzeko, godez, talota juteko. Bino honei galdetzin arrazakan gela libre, esan zion, pues justo lau nikun, eta denak okupatu dira. Bueno, berdin gaitu. Behaiekin jarri eta jasa da, bai, seguro, eta bai, konpartituko gu. Bale, pues venga, bakoitza gela batea. Zalkartuzin ordiziko eta getariko gelan. Pixka beran du azaluzin, gure lau xotak, lau mutrikoar, eta berdina, eta hori berdin zitaien gela partekatzea konpartitzea, eta venga, bakoitza gela batea. Hortxe, irunak gelan. Eta bukatzeko, azaluzien hemen gure lau oi hartzuar, hau egin nikatuak eta hain, parandatak baki guen olazazten, pues, etzeki etzila ez da guatzen duntzakaten etxia. Eta horren saltzen, guatzen aldapa gora eta jungo ga hotelea eta berdina, igual zila gela partekatzea, eta venga, hola seguntzen gelara. Eta bai, karo, goizeko zazpila, parandain eta gero, eta jende guztia elkartzen, pues loiteko gogo gutxi. Eta zintzuten, denak, ganak elkartu, taldiak, eta denak gela batien hasi zindu. Paranda saitzen pixkat. Eta benak izan dena dantzan, aurrea eta gatzea. Dena bat estekin nazten, hemen getarik ukordiziko goi hartzorrak izketan, no hartu, arra, festak, politxan entzute paranda eta gizetan, eta hala, nastu zintena gehien artean. Bino bat batin, konturatu gabe, karo, musika guztia jarriakin, pumba, kriston soñoa, zoze lurrea, eta meko hauen. Honek gaitu zunin, ja, serre batin goian, gora, ze pasta goian! Hau gaitu zutenin beldurtuak, ez dugu nahi harrapatzia, botatzen baigu, zengo gu, gotxak horrika bere gelara, bestea iritsi bino lehen, bitartin hau goraka, beste iritsi bino lehen, onkoa, jarkoa, txintxo, eta bale. Eta iritsi zen ja, serre batin, eta batia jo nahi, errik atia, ze pastea me! Eta atia irikitzin, edo sorpresa izan zen, batian zuztera, lau oi hartzorrak elkarrekin. Bola, ostro, ze pasa hemen da? Moskeatu aia beste atea jun, hemen ze, iriki, eta lau mutrikoarrak elkarrekin. Behan dire, harritxua da. Hirugarren gelan, hemen zer. Eta lau getariko elkarrekin. Eta bukatzeko, atia joak nahi, azkenekun, zer, eta lau rezibuk elkarrekin.